Egun on eta ongi etorri Udaltopera guzti guztioi. Iaz ongi etorri berezia eman genizuen 10. edizioan zelako, eta aurten ere berezia da hemen nahi dizuedan ongi etorria. Izan ere, kasu honetan, Euskararen herri guztiak barne hartzen dituen erakunde guztiak gara Udaltopek antolatzaile lehendabiziko aldiz. Horregatik, egun ona eta mila esker etortzeagatik, Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politika eta Kultura sailburua, Markel Olano, Gipuzkoako ahaldun nagusia, Lorea Bilbao, Bizkaiako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Diputatua, Igone Martínez de Luna, Arabako Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kiroletako diputatua, Mikel Arregi, Nafarroako Gobernuko Euskarabideko zuzendaria, Euskal Hirigune Elkargoa ere aipatu nahi dut, antolatzeko parte hartu baitu, baina erakundearen ordezkariak ezin izan du etorri. Eta azkenean, Jon Antxordoki gure udaleko Euskara Batzordeko lehendakaria. Zerrenda luzea da, baina poztekoa da. Luzea izateagatik baino gehiago guztiok gaudelako. Eta horrek esan nahi du elkarrekin ari gara, gauzak aldatzen ari dira eta gu guztiok ere gauzak aldatzen ari gara. Eta aurtengo izenburuak dioen modura, elkar ulertzetik hasi eta elkarrekin lan egitera ematen ari gara urratsak. Norbaitek esango luke kondenatuta gaudela elkar ulertzera eta elkarrekin urratsak ematera. Baina niri gehiago gustatzen zait esatea kondena bat baino gehiago helburu komun bat dela. Alegia, 21. mendean, Europaren erdigunean, hizkuntza gutxitu bat bizi berritu nahi baldin badugu, elkar ulertzetik hasi behar dugula eta elkarrekin lan egitea helburua izan behar dugula. Hala behar dugulako eta batez ere hala nahi dugulako. Uste dut Euskaraldiak bi ikasgai eman dizkigula zentzu horretan. Lehendabizikoa, behi bistakoena, euskararen erabilera gehitzeko eta hizkuntza ohiturak aldatzeko, hau bizi edo belarriprest izan, ulermena dela elkar ulertzea dinamika berriaren oinarrizko kanpamentua. Baina bigarrena, lehengo horrekin paralelismo bat eginez, hizkuntza politika eraginkorrak egiteko ere, ideologia bateko edo bestekoa izan, euskararen herri batean ala bestean bizi, eta administrazio batean edo gizarte mugimendu batean lanetan aritu, elkar ulertzea da oinarri eta abiapuntua. Eta esan dudan moduan uste dut Euskaraldiak horretan ere lezio on bat eman digula. Gure norabide horretan aritu gara urte luzez gure herrian hemen Lasarte Orian. Ez da beti erraza izan, baina hor gaude horrela egin izanaz. Izan ere, gure udalean euskara beti egon da alderdi politikoen gainetik. Ideologia desberdinetako alkateak eta euskarako batzordeburuak izan arren, beti lortu izan dugu kontsentsu zabala euskararen erabilera bultzatzearen alde. Eta aurrerantzean ere, horrelaxe jarraitzeko asmoa dugu guztiok. Baina egia da baita ere, agian inoiz baino gehiago ulertzera iritsi garen momentuan, elkarlan hori gauzatzeko bide eta modu berria pentsatu eta bilatu behar ditugula. Bide eta modu horiek bilatu behar ditugula bai filosofia eta baloreen mailan, bai gobernantza ereduen mailan, bai elkarlana gozatzeko tresna administratiboen zehatzen mailan. Eta teoriatik bezala, praktikatik ere ikasi behar dugu. Iazko Euskaraldia izan zen ere bai hizkuntza komunitate gobernatzeko ariketa praktiko erraldoi bat. Azter dezagun ea ariketa hori egiteko erabili ziren eredu desberdinak balio duten hurrengo batean hobeto ulertzeko eta elkarrekin hobeto aritzeko. Gozatu eta aprobetxatu zuek ere urtean behingo hitzordu hau elkar hobeto ulertzeko eta elkarrekin lanean jarraitzeko. Besterik gabe, hitza emango diot Asier Odriozolari, bera ariko baita aurkezpen lanetan. Nahi duzunean, Asier, zurea da hitza. Mila esker guztioi. Egun on guztioi eta ongi etorri gure herrira Lasarte Oriara. Ez nuke nahi gure artean bi egun pasa eta bueltan esan zenezaten harrera txarrekoak garela eta halakorikan. Udaltopek jakina, ardatz ditu hitzaldiak eta ponentziak, horiei laster bide emango diegu, baina aurretik Halako solasalditxo bat egingo dugu euskeraren bueltan beti ere, hemen eszenario honetan hori erakundeetako ordezkariekin izango da, eta horren aurretik pentsatzen ari nintzen kuriosoa dela nola ordezkariak aurrean esertzen diren beste erremediorik ez dutelako eta gainerakok atzerako joera duzuen. Beldur ematen du aurrekalde honek, ez? Hor babesa hartzen duzu. Bueno, pentsatzen dut konfiantza giro bat sortuko dugula egun hauetan eta pixkanaka aurrerako joera hartuko duzuela. Esaten nuen bezala, ohikoa den argazkia, familia argazkia aterako dugu, nahiz eta hain ohikoa izan ez den, hain justu ere azken urteetan Udaltopen ordezkari guztiak, erakunde guztietako ordezkariak argazki bakar batean biltzea, gaurkoan litekena izango da hori, beraz, dagoeneko alkateak aurkeztu dituen Bingen, Markel, Mikel, Igone Lorea eta Jon, zatozte mesedez nere albora argazki hori ateratzeko. Sartu beharra da hemen, bestela. Serio, serio jartzen da. Berez hemen egotekoa zen, Hirigune Elkargoko hizkuntza politika arduraduna, Beñat Arrabit, baina oporretan da Eskozian eta ez du etortzerik izan. Dena kontatu ez du. Ba, esanda dago ba. Hori ez esateko esaten didate, baina ez zaio asko inportako seguru asko. Gainera zer egingo eta bideoa bidali du. Inbidia emateko edo. Bai, Bai, listo. Beraz, esan dugun bezala, orain solasalditxo bati ekingo diogu, baina aurretik, agindutako bideo hori, beraz, Beñat Arrabi duzue, ez dakit non agertuko den, aurrera Beñat. Egun on denei, beraz nahi nuke hasi, beraz, ene barkamenak eskatuz, zeren, ez bainiz, izaiten ahal zuekin lan, beraz, Lasarten. Eta dolu handi bat dut, baina, bon, oporretan naiz, beraz, aurten, edizio berezi bat bada, lehen aldikotz, Euskal Herriko eta elkargo guztiak parte hartzen baitute, guk plazer handi batekin lan parte hartzen du beraz aurten antolatzaile gisa, eta hortaraz frango kontent gira. Orai urratsez urrats ari gira beraz, gure eskolaren politikaren lantzen eta Udaltop, beraz, guretako eta beharrezkoa da, beraz, gure mugaz gaineko harremanetan, eta behar baititugu, beraz, bat besteari, eman gure ikusmoldeak eta beraz, zinez baditugu guk, hastapen batean baldin bagira ere, beraz, badugu beraz guk ere esperientzia berezi bat eta beraz harremaneta izanez besteekin lan eta guretako ere garrantzitsua da beraz, eta Udaltopet parte hartzea. Beraz, azkenik kultur etxean zaizten guztiak nahi zituten agurtu eta Eskozitik eta zintaz oroituko niz, beraz memento hontan, eta espero dut eta gure teknikariak eta ziek lan denak elgarrekin, harremanetan, izanez, heldu den astean, beraz, gero eta gehiago, beraz, eta hobeto ariko direla, beraz, lanean, eta hortako egina baita beraz Udaltop, eta Udaltop parte hartzaileak. Ados, agur! Nik ez dakit benetan Eskoziatik bidalia den bideoa, egia da Eskozia berdea dela, Euskal Herria ere bai, baina hor atzean zegoen baserri hori iparraldekoa ez ote zen edo, hor utziko dugu kontua. Tira, 7:00 elkarlana etxetik hasten da, hori da, oraingo solasalditxoari jarri diogun izenburua. Izan ere antolatzaile taldera EAEko, Nafarroako eta Iparraldeko ordezkariak, bildu dira eta ezinbesteko galdera da, hasteko behintzat, Bingeni egingo diodana, zer moduz Bingen bidaia lagun berriekin? Egun on guztioi, egun on Lasarte Oriako alkate eta lankideok, eta egun on Udaltopeko kideok. Nik uste dut, urte batzuk pasata, atzera begira jartzen garenean, konturatuko garela zeinen garrantzitsuak izan diren azken urte hauek euskararen normalizazioaren inguruan. Atzera begira jarrita konturatuko gara eta ikusiko dugu, inoiz ez bezala, erakunde txiki bat sortu dela iparraldean. Ikusiko dugu aldaketa politikoaren ondorioz euskararen aldeko politikak bermatu direla Nafarroan. Ikusiko dugu Euskal Autonomia Erkidegoan Jaurlaritza Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako foru aldundien artean eta gizarteko euskaltzale taldeen artean dinamika berriak sortu direla eta lan egiteko modu berriak. Nik uste dut euskara bizi den lurraldeetan inoiz ez dela horrelako aukerarik izan. Eta espero dut elkarrekin hasi dugun bide honek jarraipena izatea hurrengo urteetan ere. Ipini ditugun oinarriak behintzat helburu hori zuten eta dute. Jon, galdera bera zuri ere, bidelagunak berriak dira, haiekiko lankidetza zer moduz doa? Bueno, ongi etorriak Lasarte Oriara eta egun on denoi. Hirugarrenekoz ongi etorri, eh? Egitan ongi etorri izateko, ez? Ez dezaten esan behintzat herrin gaizki tratatu ditugunik. Hori, hori. Bueno, ba, iruditzen zait, lankidetza urte askotan udaltop hasi zanetikan, txiki txikitik hasi zan, umil umil hasi ginen, apal apal hasi ginen, baina bueno, gero eta zentzu gehiago, gero eta indar gehiago hartzen joan da, erakunde gehiago nahi genituen, azkenean nik uste denak sartzea lortu dugula, eta egia esan elkarlana oso oso positibotzat hartzen dugu, ondo lan egin dugu, eta iruditzen zait hemendik aurrera gehiago eta hobeto egingo dugula. Udaltopen gobernantza eredu berria hitzetik hortzera, ibiliko dugun kontzeptua izango da, ez bakarrik komeni den zerbait bezala, baizik eta dagoeneko martxan, dagoeneko aplikatzen ari den zerbait bezala hori nire lanagatik, askotan egokitu zait, aldundiko prentsaurrekotara joatea, eta hori askotan aipatu duzuen zerbait da, Markel. Egun on. Bai, egun on. Guk entzungo zenidaten beste aurreko urteetan eta nola legealdi hau hasi genuenean egin genuen urrats estrategiko oso garrantzitsua euskararen normalkuntzaren ikuspegitik. Euskalgintzatik zetorren hausnarketarekin bat egin genuen eta euskalgintzak esaten zuena zan, euskara bidegurutzean dagola eta horrekin batera bi ideia nagusi barneratu genituen eta ongi barneratu gainera. Lehenengoa zan euskalgintzarekin erakunde publikoek bultzatu beharreko elkarlana, alegia, eskuartean geneukan erronka izugarria zela eta elkarrekin egin behar genuela, ezinbestekoa zela hori, eta bigarren berrikuntza ere funtsezkoa zela, oraindik ere oso garbi ez geneukalako nondik jo, ez? Orduan berrikuntzaren ideia hori inportantea zan. Elkarlanaren ikuspegitik guk lehenik eta behin 2016an, ja legealdia hasita segituan ja jarri genituen, euskararen erabilera bultzatzeko berrikuntzarako ideiak edo palankan dinamika bat, sektorearekin, euskalgintzarekin, hori partekatu genuen. 2017an ja diru laguntzen ikuspegitik, gure diru laguntzen ikuspegitik partaidetza prozesu bat martxan jarri genuen, eta horrek ja isla izan zuen diru laguntza izendunetan, isla zuzena. Beraz, eraldatu egin zuen baita ere gure administrazioaren eta funtzionamentua bera. Eta urratsik inportanteena niretzako egin genuen 2018an. Zuk aipatzen zenuen bezala guk gobernantza eredua aldatu egin dugu Gipuzkoan, tresna bat jarri dugu martxan izena duena Etorkizuna Eraikiz, eta Etorkizuna Eraikizekin nahi duguna da Gipuzkoak etorkizunari begira dituen erronka nagusiak modu kooperatiboan, ez, modu horizontalean, gizarte osoarekin partekatu. Guk, zorionez Gipuzkoan gizarte antolatu oso indartsua daukagu, eragileak, sektore guztietan eta oso potenteak indartsua dauzkagu, eta horiekin elkarlanean, aurre egin nahi diogu dauzkagun erronkei. Horregatik jarri dugu martxan, Ibili izeneko hizkuntza berrikuntzan esperimentatzeko laborategi kooperatibo berri bat, eta egin dugu, Mondragon Unibertsitatearen ikuspegi akademikoarekin sektoreko lau eragileekin, alegia Elhuyar, Emun, Langune eta soziolinguistika klusterrarekin. Hori izan da niretzat behintzat, legealdi honetan, euskararen normalkuntzaren ikuspegitik eduki dugun guretzako behintzat berririk pozgarriena, zergatik txertatu dugulako euskararen normalkuntza prozesua laborategi zehatz edo konkretu batekin, guretzako, etorkizunari begira Gipuzkoak dituen erronka guztien artean, erdi-erdian. Eta hori estrategikoki inportantea da legealdi honetan, baina izango da hurrengo urteetan ere inportantea, hain zuzen ere horrek segida izango duelako. Euskalaldiak seguru asko lan molde berriak ekarri dizkigu eta horren ondoriorik ezagunena edo nabarmenena izango litzateke erakundeen eta eragileen arteko lan egiteko modu sakonagoa seguru asko, ezta? Jakin nahi dugu horrek ze eragin duen, ze islada duen Nafarroan hain justu, Mikel. Bueno, Egun on. Egun on guztioi ere, aitortu behar dut, eragin handia eduki duela Euskaraldiak Nafarroan eta Nafarroan lan egiteko moduan. Gobernuan bi modutan gauzatu dugu Euskaraldiaren lankidetza, alde batetik hitzarmena iaz eta aurten sinatu dugu Nafarroako topagunearekin, gure ustez, erabilera bultzatzeko gizartearen motorea delako. Eta horrela nik uste dut, emaitzetan, oraindik ez ditugu oso ongi ezagutzen, datu guztiak, baina nik uste dut nabarituko dela. Eta bigarrena izan da parte hartu dugula Euskal Herri mailako koordinazio batzordean, eta hor, eragile guztiekin batera lan egin dugu. Kontuan hartu behar dugu dena den, lan hori ere posible izan dela, duela 2 urte, hiru administrazio publikoen artean sinatu genuen hiruko itunari esker. Instituzioen arteko lankidetza horrek nik uste dut ere erraztu egin duela Nafarroaren kasuan, eragile guztiekin, lankidetza bideak bilatzea, eta gero elkarlanari begira, hain zuzen ere nik uste dut aurtengo udaltopen, helburua hori izan dela, ez? Elkarlan hori, nola gauzatu edo elkarlan horren oinarriak, denon artean ere, adosten ditugun eta ikusten ditugun. Solasaldiaren mahai hau, ixten joango gara, mahai edo sofagune hau ixten joango gara, eta galdera bakar batekin izango da, galdera horri laurek erantzun beharko diote, eta ahal dala erantzuna errepikatu gabe, horrek esan nahi du, azkena erantzuten duenak, bin genekala egia gauzak zailago izango dituela, baina zer egingo zaio ba. Jon, zuretzat, galdera beraz, zein izango litzateke zure ustez Euskaraldiaren etorkizuna? Non jarri behar dugu arreta, fokoa, argia? Nik uste dut, fokua o arreta jarri beharko gendukela hasiera batian zunian, ez? Azkenean jendeak igual pentsatuko du, o jun liteke pentsatuz, euskararen aldeko jarrera baten kontua izan litekela, ez? Baina azkenean hau hasiera batetikan izan duzan, erabilera programa bat edo erabilera normalizazio programa bat. Nik uste dut hor izan behar duela fokua, dudik gabe. Markel? Bai, lehenago nik aipatu dut guretzako funtsezkoa dela elkarlanaren bidea, Euskaraldiak hori adierazi zuen, ez, azkenean elkarlanak, aldaketa, kualitatiboak egiteko, aukera ematen digula, barkatu. Eta orduan nere ustez behintzat, aldaketa horretan behar dira egitura ja, egonkorrak sortu. Ez guk adibidez Gipuzkoan sortu ditugu, Gipuzkoa berdinago izeneko, ekimen bat nun, Gipuzkoako zenbait eragile, enpresa mundukoak, kirol mundukoak eta bat egin dugun euskararen erabilera gure komunikazio publikoan lehenesteko, 18 bat eragileekin sinatu genuen akordioa, horrek bidea hasi du eta jarraitu egin behar du eta eragile berriak inkorporatu behar ditugu Euskaraldiaren, inspirazioarekin eta filosofiarekin jarraitzeko, eta bigarren ekimena guretzako funtsezkoa da D ereduko kirola izeneko ekimena, hor ere, Euskaraldiaren inspirazio hori, filosofia hori, euskara lehenestea, kirol munduan Gipuzkoan, guretzako izango da etorkizunari begira konpromisorik importantenetako bat. Euskaraldiaren etorkizuna, Mikel, Nafarroatik, nola ikusten duzu? Nik esango nuke etorkizun oparoa ikusten dudala, baina bai, gutxienez, nik dudan arduratik, begiratuta, arrakasta lortu nahi baldin badugu, ezinbestekoa izango da administrazio publikoetan euskara erabiltzeko aukerak handitzea. Ez litzateke koherentea izango gobernu batek, herritarrari euskaraz egin dezala eskatzea eta aldi berean, neurriak ez onartzea euskaraz, egin ahal izateko, ez? Orduan hor guk, erronka handia dugu bide horretatik, urratsak ematen ari gara, eta hurrengo urtetan nik uste dut urrats horien, Nafarroan lan handia duzu horretan, ezta? Bai, lan handia dugu, eta, 4 urte hauetan egin da, lan handia, baina horren emaitza 4 urtetan, ikustea zaila izaten da. Hurrengo urtetan nik uste eta lankidetza, hortarako ere lagunduko du zalantzarik gabe. Bingen, errematea. Nik 4 giltza aipatuko nituzke. Eta 4 giltza horiek izango lirateke orden honetan ikerketa, pertsonak, mundu pribatua eta gizartearen atxikimendua. Euskaraldia bultzatu genuenean esan genuen ez zela komunikazio ekintza bat. Sustrai batzuek utziko zituen ekimen bat zela. Eta ikerketarekin lotu genuen. Esan genuen Euskaraldiarekin batera ikerketa egin behar zela. Hau da momentua ikerketa horren ondorioak ezagutu eta ekitaldi berriak ikerketa horren oinarrietan sendotzeko. Bihar izango ditugu ikerketa horien lehenengo berriak. Bigarren giltza bezala pertsonak aipatu ditut. Nik uste dut Euskaraldiaren lehenengo ekitaldi honetan oso garrantzitsua izan dela erakunde eta talde euskaltzaleetako pertsona talde batek izan duen konbibentzia, auzolana eta konfiantza giroa. Eta uste dut giro hori eta pertsona horien arteko lankidetza ere beharko dugula hurrengo Euskaraldirako. Hirugarrena, mundu pribatuan erronka handi bat daukagu. Eta mundu pribatuaren barruan ekonomiarekin eta lan harremanekin zerikusia duen mundu horretan. Beraz, pertsonetatik taldeetara jo behar badugu hurrengo Euskaraldian uste dut euskararen agerpen hori bultzatu beharko genukela harreman ekonomikoen eta lan harremanen mundu horretan. Eta laugarren ahaztu dut. Bueno, hiru ere ez dira gutxi, eh? Ah, bai, gizartearen atxikimendua, barkatu. Biharko ondorioetan ikusiko dugun kontuetako bat da, badago duda bat, Euskaraldiarekin euskal mundutik aruntzago joan geran edo ez. Euskal hiztunen mundutik aruntzago joateko gaitasunik izan dugun edo ez. Nik uste dut euskararen normalizazioaren inguruan egiten ditugun ekimen guztietan aintzat hartu behar dugula eta bilatu behar dugula gizarte osoaren atxikimendua. Eta euskararen alde hartzen ditugun neurrien aldekotasuna. Lau giltza horiekin geratuko nintzake nik hurrengo euskaraldirako. Oso ondo, honetan utziko dugu beraz mahai hau, estimatzen dizuet, zuei lauroi, baita gainerako erakundetako ordezkariei ere etorri zaretelako, badakit estu zabiltzatela lanez, besteak beste hauteskunde garaia delako, eta beraz, joan zaitezen utziko dizuegu, mila esker.